Zer? Gaur ere gosari iguala? Esnea eta galletak. Bai, baina gaur galletak marmeladari gabe. Azukre asko jaten dut. Ba bai, nik ere bai. Gosarian beti azukrea. Baina gaur, bazkari osasuntsua. Gaur, pasta entxalada. Pasta entxalada? Ze? Ez zaizu gustatzen? Bai, gustatzen zait. Ez zaizu gustatzen. Bai, gustatzen zait. Baina nahiago dut, ez dakit. Patata tortilla tipularekin, edo berenjena betea, edo oilasko errea patatekin eta piperrekin eta tipularekin. Bai, eta nik nahiago ditut angula freskoak. Aizu, angulak ez, baina oilasko errea. Nik pasta entxalada. Boixi, zuk ere nahiago duzu oilasko errea. Eta badakizu! Ez, nik nahiago dut pasta entxalada. Zuk oilaskoa? Joan dendara, erosi eta prestatu zuk. Bai, noski. Nik egingo dut oilasko errea. Goxo! Dena dago, ezta? 3 oilasko izter, piper berde bat, piper gorri bat, tipula bat, 2 baratxuriale, limoia, 3 patata, piper beltza, olioa eta gatza. Lehenengo bota gatza eta piper beltza oilaskoari. Ondoren, zuritu patatak, moztu xerratan eta jarri erretilu batean. Bota gatz pixka bat. Jarraian, moztu piperrak eta tipula eta jarri erretiluan, patatekin. Bota gatz pixka bat. Listo? Itxaron. Gero, jarri oilaskoa barazkien gainean eta bota limoi txorrotada bat. Gehitu 2 baratxuriale eta olio txorrotada bat. Listo! Zenbat denbora labean? Ordu bat. Guazen? Bai. Zer? Gordinik dago. Gordinik? Bai, gordinik. Labea itzalita dago. Orain, nahiago duzu pasta entxalada?